Guk proiektu honetan planteatzen duguna da herri txikien garapena, etorkizuneko garapena, elementu ez material eta intangibleen bidetik ere landu behar dela, eta horretarako oinarri oso sendoa daukagula gure herrian, auzolanaren kulturan eta tradizioan, eta erronka daukagula hortik ikastea, eta hori gaur egunera egokituta herri txikien garapenerako bidean jartzea, eta horretarako bultzatu dugu proiektu hau. Tolosaldea 28 herriz osatuta dago, horietatikan gehienak landa herriak edo herri txikiak dira, baina herri urbanosoagoak dianake badute bere landa eremua. Eta, tradizioz, gehiago edo gutxiago denok ezagutu dugu auzolana, geure ingurutan edo gure etxetan, ezta. Eta benetan, egitasmo interesgarria iruditzen zitzaigun Tolosaldea bestelako ingurune batentzako. Proiektuaren gai nagusia auzolaneko kultura da, eta gure helburu nagusiak bi izango lirateke. Batetik jakina auzolanaren kultura eguneratzea, 21. mendeko egoerara, eta bestetik eguneratzea ez gain sendotzea. Gure kasuan arreta Tolosaldean ipiniko dugu, eta Tolosaldeko eragile ezberdinekin arituko gara hain zuzen ere auzolanaz eztabaidatzen, zer ulertzen den, elkarrekin adostuko dugu kasu praktiko bat, gure eginkizuna izango da kasu hori aurrera eramatea, esperimentatzea eta lehen ikaskuntza batzuk ateratzea auzolaneko kulturaren inguruan. Ekimen honetaz espero dut hausnarketa bat egitea, auzolanaren ingurun, baino batez ere espero dut akademiatik eta instituzioetatik haratago elkarlanak sustatzea eta benetan uste delako auzolanaren oinarrian herritarrak daudela eta dinamika herritarrak daudela eta orduan teorizazio mailatik haratago dinamika horiek sortzea. Nik uste Tolosaldean auzolana badagoela, nik uste bereziki auzolanako kultura bat badagoela. Igual praktikara pixkat egunerokotasunera edo pixkat eguneratu beharra gehiago dagoela, baina nik uste esperientziak egon badaudela, igual betiko auzolan klasikoa, bideak garbitu edo horrelako gauzak egiteko, baina uste berrikuntza bat behar duela horrek ere, auzolanak eskualde honetan iraun dezan.